gabon berriz ere zurine. Kuxa! Ez eta asmatu zekarri deten. Sukaldeko zerbait. Bale, a ber, baina pista bat. Oantxe, ze esan diozu? Hamsterrak salsan. Zenek esan du hoi? Ikerrena. Iker, ona, Ea hau bizkorra da, frontoien da frontoitik kanpo. Bai. Iker, ez eta asmatu zer dagoen hemen. Ez? Ez da hamsterra. Joan gaitezke usaitzera bali madera? Bai, etarri. Bai, venga, guazen Iker. A ber, ze ekarri dugu zurine. Amona, Altxatu aurretik, Jarraizu erdian. Iker, gero begik tapatu barrizkizut. Altxatu aurretik esango dut, diela albondiga. Hiru hauetatik, plater bat, zure amonak indako albondigana da. Benetan, Benetan. Benetan, juratzizut por mi Bastante jaster. konpintxota zarete orduan. Hombre, zure familia guztiek Atzeko kontrolauta produzio daukio batzuk eta ja. egin ditugu. Bat da, zure amonak indako albondigan platerka bat. Eta beste bi, die albondiga supermerkatuko. Latakoak. Latako. Kapaz izango alitzateke Iker Irribarria, latakoekin konparatuta, bere amonaren albondigak zein diren esateko. Oantxe, la prueba de fuego. Onartzen ez Orain du ikusiko apustue. dugu. Bai? Bueno, ya que venga da, ni Claro, berko izena. dugu. Orain etorrita, bai, ez da? Begita pauk izkizut. Hori da. Eski ez nahi zailatzen. Ikusi gabe, bakarrik. Hola, makurtu. Usain dulen da bizi eta gero probatu ingo ditugu. Hola. Pensa, joan gara, bueno, ikusi duzu, aramaraino. Ja, izate parrez, ez ez zilako aiatzen hau zagura. Nondik hasiko gara zurine? Hiruak irikiko ditut, ez da zu ikusten, ez? Ah, bale. Bai. Hiruak zabalduko ditugu, ja. Bai. Bale. Ba, lasa ez zer pasatzen. Gauza bat esango dizut. Iker, zurinek ezer esan gabe, eta nik ez ditut zure amonaren almondigak ikusi. Zein usten dezu dela, bere amonana. Ez esan zein, hau esan, hau. Ostia, usai, Dale, Bai? nik ere esango dizuet. Asma, bai? Etxean jakintzeza zuen, Ikerren amona gindako albondigak hauek die. Bale? Bai, Karo, nor janditu nik almondigak. Sobra gaina behotuta, me cago en guretzako egin da ziren. Ba, baina errexago daukezu. Guretzako egin ditu amonak. Hemen dikasiko naiz bat, Lehen da bale? bizikotik hasiko gara, bai? Vale. Ahoraino emango dizu zurinek Vale. orduan, bai? Salsa eta guzti, hortxe, lehen da biziko viajea. Bale, hemen dijo aurrena, Ahí ba, hortxe. Goxo, almondigak, salsa. Hau ez. Hauek Vale. ez dira amonaren almondigak. Ez da. Venga, urrakoa. Bigarrenetik, beste busketa bat, salsa eta guzti. Errezeta ezberdina, baina hauek ere almondigak, salsa. Bai. Hauek, txoin! Hirugarrena falta da. Txoin, hirugarrenetik ere eman behar dizugu probatzen. bazpare. Bai? Ba, dijo. Ahí ba, azkena, txaka, hortxe. Digarrengok. Ja? Bai. Listo? A ver, zabaldu begiak. Dudari gabe, zabaldu egiak, erdiko egira Ikerren amonaren almondigak! Bitxu!